Hola de nuevo a las personas que nos seguís online. No os marchéis porque continuamos con entrevistas aquí en este recinto ferial del BEC. Gitxi gora bera ordubeteko saioa izango dugu jarraian parte hartzaile eta hornitzaile ezberdinekin hitz egiteko. Y la primera de nuestras invitadas es Anemiren Aspe, directora comercial de Ficoba en Irún, quien, por cierto, espero que se encuentre bien porque estás recién vacunada, Anemiren. Eso es, sí, encantada porque, bueno, esto es el avance que todos estábamos esperando y más en los eventos. Y, bueno, pues oye, hasta te emocionas con el pinchazo. Duele bastante, pero bueno, como no tengo que jugar a tenis, Contenta. Anemiren, hirugarren edizioa da, Let's Maizen hirugarren edizioa da, eta honen edizio honen erdia baino gehiago igaro da. Nola ikusi duzu? Bueno, ni presentzialki apuntatu nintzen, batez ere, ez zaidalako gustatzen gehiegi onlineko ekitaldiak, ez dut atenditzen ondo distratzen naiz egituan. Eta, bueno, aukera izan nuenean, pentsatu ere ez dut egingo, noa ikustea gaina bek ere, beste erakusketa zoka bada, eta, ikusin behar dira nola egiten duten lankideak ere edo kompetentzia batzutan gauzak, eta aukera paregabea zen etortzeko, eta, zoriontsu, Eta gero ikusten dudana da, jendeak ere gogoa dakala horrelako ekitaldietara etortzea pixkat, sektorerekin hitz egiteko, ez dakit penak edo konpartitzera, baina baita ere animatzera, elkar animatzera. Gehienekin komentatu dudana berdina izan da, mugitzen ari da, se nota, no? Bai, se nota. Urtebete luzea izan da, luze samarra, zuek Ficoban zer egin behar izan duzue, ekitaldiei buelta bat emateko. Hori egiterik izan da lehenengo eta behin? Bueno, urtea latza izan da benetan, gordina. Guk pandemiaz, etxera konfinatu gaitu zenean, azoka batean geunden, ateak itxi eta etxera joan ginen. Hortik segitu zion urte bat ia plantilla guztiari. Eta, poliki ertetik ateratzen hasi ginen, deiak jasotzen ari ginelako, eta, lehengoko emozio horrekin ez da, baina baita ere, pixkat prekauzioz, ez, porque, claro, erakusketa azoka batian, azokak ez egitea, drama bada. Orduan, poliki hasi ginen, bilera batzuekin, azterketekin, konbokatoriaekin ere bai, batean, uztailean, inkluso zirko bat ere euki genuen gure instalazioetan, guk Ficoban egia zen denetarik egiten dugu, pabilloiak, auditorioa eta parkina dena eskaintzen dugu dozein, ekitaldin antolatu nahi duen nari, eta horrek ere lagundu gaitu, pixkat ateratzen, eta, imaginatzen beste zerbitzu batzuk. Bertan bera gelditu ziren azokak, esan dudan bezala, eta ekitaldi sozialak ere bai. Baina, poliki-poliki pixkat gure tamaina ere egokia zen momentu horretan zeuden aforo murriztapenekin, eta 2020ko urrian lehengoko azoka egin genuen, pandemiaren arau guztiekin. Reto total esaten den bezala, eta aurrera egin, eta ondo atera zen. Jendeak gogoak zituen etortzeko, erosteko, izan zen azoka bat karabanak eta autokarabanen salmenta eta alokairuena. Ondoren, bioterra gure azoka, maite dugun azoka bat egin genuen, ere bai jendeak, bisitariak ondo erantzun zuten, gogoarekin, pozez, eta gainera hirugarren ekitaldi handi bat eduki genuen, Buelta Espainia izan zelako Irundik aterazena, eta horrekin ere ikusi genuen espazio zabalak aukerak zutela. Eta hori da Ficoba, espazio oso zabal bat, eta aukera bat, eta soluzio bat, ekitaldi batzuendako. Eta hortan egon gara lan bat egiten, nik uste dut batzutan latza, baina eginda eta emaitza nik uste dut honekin,
Eta gero poliki-poliki, bueno, beste bilera batzuk sortu ziren. Eta pixkat burua ateratzen, esaten den bezala. Eta orain, 2021 bueno, berriz hasi ginen oso makal, baina orain dela gutxi beste 2 azoka presentzial egin ditugu. Eta emaitza oso honekin, biziposarekin ere pixkat nabaritzen dira ja jendearekin, eta bueno, zenbait froga, eta azterketa, eta ebau, eta bueno, ja jendea badator berriz lehengora. Edo realitatea beste modu batera behar bada, baina ez daki normala den, baina reala bada. Dana dala, Anemiren, orain lehiakorragoa izango da behar bada egoera, zuen arteko kompetentzia, zuen arteko lehia, askoz ere gogorragoa izango da. Bai, eta nabaritzen da ere bai hori. Bai. Bueno, hor beti dago, nik uste dut tentazio bat, da prezioak bajatzia, normala da. Baina, bueno, nik uste dut behar dezunean eraikuntza bat, eta espazio bat, eta zerbitzu bat, behintzat guk ez dugu ikusten gehiegi lehiakortasun hori, Baina badago eta sektoreak lana beharra dauka, eta gauzak egin behar ditu, eta fakturatu egin behar da hori hor dago. Baina, bueno, guk konfiantza dakagu guregan, nola egiten ditugun gauzak eta gure eskaintzan. Bueno, hori, beti landin behar da, aurrekontuak beti zeo zer badaka, baina, bueno. Oso ondo. Posten naiz, ikusten dudalako gauzak egiten ari zaretela, eta energiaz eta indar guztiarekin, eta animoz. Bai, eta talde lana da, gainera. Hori da. Anemiren, mila esker gurekin izateagatik, eta zorte hon. Eskerrik asko.